Hainbestetan entzun dugun Sorgina Pirulina kantaren letra aldatu du Patxintxik, nolabait kanta honek ematen digun sorginaren inguruko iruditegia desitxuratu egiten duelako, ez? Sorginaren iruditegia agure zahar bat moduan aurkezten digu, itxusia dena, tentela dena, gaiztoa dena, erratz bati lotuta, ez? Nola ez emakume figura azpimarratzen du erratz bati lotuta, eta Patxintxik egin nahi izan duena izan da iruditegi honekin apurtu. Abestiaren eraldaketarekin Patxintxik erakutsi nahi dizkigun gauzak bi dira batez ere, ez? Alde batetik sorginaren inguruan daukagun iruditegiarekin apurtu nahi du, azken finean sorginak lurrarekin harreman handia zuten emakumeak ziren, oso jakitunak eta zigortua izan zen figura bat da, ez? Eta beste alde batetik Patxintxik tentela hitza kendu egin du, eta azkenean jolas honen helburu nagusietako bat izan behar duelako harreman osasuntsuak garatu ahal izatea.